Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan, Xabier Zabala musikariarekin hitz egingo dugu eta ondoren Akzion kontra la Tratako Ainara Tirapu etorriko da gurekin platoan hitz egitera. Orain, has gaitezen. Ikusitzagun gaurko komunikabideetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra, COVID-aren aurkako neurrietarako aste erabakigarri baten aurrean kasuak jaitsi egin direla da. Horretaz gain, Nafarroan konfinamenduaren ondoren, suizidioek gora egin zutela azpimarratzen du egunkari honek. Azalaren goiko partean gainera, Bidasoa inguruko ondjoen bigarren agerraldian nabarmentzen du, eta Iñaki Irigoyen rally pilotua istripu zildela jakinarazten du. Kiroletan, Osasunak puntu bat irabazten duela aipatzen du, baina Kaileri galtzen duela. Gai aldatuz, Estatuak Nafarroarentzako trafiko transferentzia berriro atzeratu duela jakinarazten du gaurko Notiziasek. Bestalde, aurtengo udazkenean, pandemiagatik ez dela feria tradizionalik izango jasotzen du. Eta bukatzeko, zinemaldian saria jaso ondoren, ane areto komertzialetan proiektatuko dela jakinarazten du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularra, Nafarroako parrokietako bilketek dohaintzen 25% baino gehiago galtzen dutela da. Argazkian aldiz, Osasunak Eibarren gehiago merezi izan zuela azpimarratzen du. Horretaz gain, Nafarroan COVID-agatik 6 hildako izan direla jakinarazten du, eta ziuko ingresuak igo egin direla. Honekin lotuta, egunkari honek goiz bat pasa du San Juan de Dios ospitaleko COVID solairuan. Bukatzeko eta gai aldatuz, Iñaki Irigoyen pilotu nafarra Azpeitiko rally batean hil dela jakinarazten du egunkari honen gaurko azalak. Gararekin jarraituko dugu. Titularrak zifren jaitsiera txikia aipatzen du, baina Nafarroako ziuetan arriskua dagoela nabarmentzen du. Argazkiaren bidez, zuzeneko futboleko derbi batean puntuak banatu direla jakinarazten du. Horretaz gain, Audientzia Nazionalean epaitzen dituzten militante galiziarrekin elkartasuna adierazten du azal honek. Eta bestalde, gehiengo osoa lortu badu ere, Ardemek koalizio gobernua eratu nahi duela nabarmentzen du. Gainera, Frantziar estatuko kaleetara milaka lagun atera direla jakinarazten du, Jesuis prof esatera. Eta amaitzeko, erreportai bat iragartzen du azal honek, zaborra ibaietan botatzearen inguruan. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Nafarroan 467 kasu atzeman dituztela da, eta positibo tasa 17,2 dela. Horretaz gain, Iñaki Irigoyen pilotu nafarra urrakiko igoeran istripua izan da hildela jakinarazten du. Eta azkenik, Madrilgo gobernuak berriro trafikoaren transferentzia atzeratu egin duela azpimarratzen du. Ikusitzagun orain udalerrietako albisteak. Aranguren Ibarreko 2020ko ingurumen argazkigintza lehiaketak martxan dira, helduen zein haur eta gazteen modalitateetan. Aurten, bi lehiaketek elementu naturalen bat duten Aranguren Ibarreko toki gogokoenak hobekien erakusten dituzten irudiak sarituko dituzte. Argazkiak aurkezteko epea urriaren 23 arte luzatzen da, eta oinarriak udaletxean edo udal webgunean eskura daitezke. Gainera, asteburu honetan 20. mendeko emakumeen bizitzari buruzko escape rooma egingo da 14 urtetik gorakoentzako. Ostiralean 4:00 zortzi terditara izanen da, eta larunbatean goizean 10:00 ordu batetara eta arratsaldean 4:00 zortzi terditara. Beraz, apuntatu nahi duen orok osteguna baino lehen email bat bidali beharko du aranetxea@hotmail.com helbidera. Asteazken honetan bestalde autokontsumo fotovoltaikoaren inguruko hitzaldia egongo da arratsaldeko 7:00 Mutiloako erabilera anitzeko gelan. Leku kopurua mugatua denez, naiz eta bertaratzea librea izan, urriaren 20 baino lehen eman behar da izena telefonoz. Asteazkenean ere, baina arratsaldeko 6:00 eta Aranguren Ibarreko Kulturetxeko auditoriumean, doako ipuin kontalaria egongo da aurrentzat gaztelaniaz. Hurrengo egunean, ostegunean,
kontserba tailerra egongo da gazte eta helduentzat. 6:30 hasi eta 8:30 arte Mutiloako kulturetxean. Tailer honetara apuntatzeko azken eguna gaur izango da, telefono bitartez, eta 10 euro ordaindu beharko dute erroldatuek eta 15 euro besteek. Agendarekin jarraituz, larunbatean Amiko Teatroren Transitos ikuskizuna egongo da gazte eta helduentzat arratsaldeko 7:00 eta 6 euroko sarreraren truke. Igandean, bestalde, paseo gidatua antolatu dute goizeko 10:30 Mugartea parkean hegaztiak identifikatzeko. Jarduera adin guztietako herritarrentzat da eta doakoa izango da asteazkena baino lehen telefonoz izen emanda. Eta bukatzeko, igandean ere 6:00 aurrentzako Eureka antzerkia egongo da eta sarrerak 3 eurotan eskura daitezke. Iruñearekin amaituko dugu. Iruñeko udalak aste honetan COVID-19aren kutsatze arriskua txikiagotzeko jarduketak areagotu ditu. Esaterako, berriz ere martxan jarri du deskontaminazio biologikorako zerbitzua COVID-19aren kutsatze arriskua txikiagotzeko. Halaber, beste zenbait neurri ere hartu dira. Hala nola, kaleak garbitzeko eta oro har oinezkoen guneak desinfektatzeko lanak indartzea eta espaloiak urez garbitzekoak areagotzea. Horretarako, urez zeharka garbitzeko 2 makina gehitu dira eta berriz ere produktu desinfektatzailea erabiliko da espaloiak eta oinezkoen guneak urez garbitzen dituzten guztietan. Deskontaminazio biologikoan lanean ari diren taldeek binomioetan banatuta egiten dute lan. Batez ere, une honetan pandemiak gehien kaltetu dituen auzoak dituzte ardatz, Milagrosa, Sanduzelai eta Donibane, hiriko beste eremuak bazterrean utzi gabe. Deskontaminazioak bide publikoak eta osasun zentroen, ikastetxeen, zaharren egoitzen, supermerkatuen eta beste saltokien sarbideak ditu jomuga. Eta oro har, jende asko bertaratzen den jardueren eremuak. Batez ere, barandak, eskutokiak, zoladurak eta gaixotasuna ukipenaren bidez kutsatu dezaketen beste elementuak dira desinfektatzen diren espazioak eta elementuak. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon itxaso? Arratsaldeon bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ezta? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek.
Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikusten. Gaur, hegoaldeko haizeak tenperatura gehiago igoaraziko du ipar isurialdean eta zakartzera egingo du, batez ere gauean. Temperatura maksimoek 20 graduak gaindituko dituzte lurralde osoan eta Kantauri isurialdeko hainbat lekutan 25 gradura iritsi daitezke. Zeruan erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira, ostarteekin batera. Bihar, asteartean, hodei gehiago eta haize zakarragoa espero ditugu. Hodeiak ugariak izango dira, baina oroar erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak nagusituko dira. Ez da baztertzen, batez ere mendebaldean, une batzuetan euri pixka bat egin dezakeenik. Hego-haizean nabarmentzekoa izango da eta bolada gogorrekin joko du, batez ere arratsaldean eta gauean. Temperatura maksimoak apur bat jaitsiko dira, baina minimoak dezente igoko dira. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Ah, Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ez da? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea, hausnarketa, konplizitatea, jakin-mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Jarrai dezagun gaurko efemeridekin. 1940ko urriaren 19an Heinrich Himmler Donostian izan zen. Igeldo Santelmo Museoa eta beste hainbat gauza bisitatu eta gero, etxegaraten bazkaldu zuen Altsasu bidean, Madrileran zijoalarik Frankorekin egoteko xedean. Gainera, 2 urte beranduago 1942ko urriaren 19an Iñaki Gabilondo kazetaria jaio zen Donostian. Horretaz gain, gaurko egunez 1969an Trey Parker, estatubatuar aktore eta komediantea eta South Park seriaren sortzailea jaio zen.
Eta azkenik, gaurkoa bezalako egun batez, 1987an, Pilar Miró, kazetari eta zinema zuzendaria hil zen. Akzion kontra la tratako kidea den Ainara Tirapu dugu gurekin platoan. Kaixo, Ainara. Opa, kaixo. Zer modu duz? Ongi. Zertan ibili zarete azken boladan? Akzion kontra la trata, bueno, ez dakit, elkartea... Elkarte bat gara, bai. Bueno, azken albistea izan da, sari bat jaso dugula Portugalgo Portofem Film Festival delakoan. Ez da erraza ez. Dela emakumeek egindako zinema jaialdi bat, eta horra aurkeztu genuen We Have a Dream izeneko film laburra, eta basari bat eman zioten hain zuzen ere, emakumeen eskubideen alde egindako film honenari, orduan pozik, bai, ze errekonozimendu bat jasotzeak, naiz eta ez dagoen ez dirurik, ez irudirik edo ezerrez, baina izena bai, eta ongi. Eta nola sortu zen laburmetrai bat egiteko ideia zen artean? Hau da Las Poderosas edo Women in Power, emakume boteretsuak edo Femmes au Power, ez dakit nola esaten den frantseseraz, emakume talde horrek egin duen ibilbidearen azken jomuga edo azken, hemendik aurrera gauza gehiago egingo dira, baina talde hau jarri zen martxan 2017 aldera, Akzion kontra la tratak ikusi zuelako zegoela behar bat, ez? Eta hasi zen zaurgarritasun egoeratan, salerosketa egoera, edo salerosketaren biktimak, prostituzio egoeran, edo beste indarkeria batzuen biktima ziren emakumeei, espazio seguru bat eskaintzeko beharra ikusi zen. Eta orduan, horrela pixka bat hasi ziren jarduerak egiten, emakume taldetxo batekin, gero eta gehiago, eta prozesu horren azken mugarria izan da hori. Film laburtxo hori egitea dela 5 minutuko film labur bat, baina badaukana funtse edo mami asko atzetik, ze lan handia egin izan da emakume horiei batez ere ametxe egiten laguntzen. Azken batean We Have a Dream da izenburua ez, amets bat daukagu, eta emakume hauek egoera latzak bizi izan dituztenez eta batzutan biziraupen moduan jartzen zara, ez? Egunean egunekoa egin, jatekoa bilatu eta horrela. Etorkizunean pentsatu gabe. Hori da. Eta batzutan hori hasten zaizkigu, baina edo nori, txikitan genituen ametsak zeintzuk ziren, edo etorkinak diren emakume hauek ona zergatik etorri ziren, eta biziraupen modu horretatik atera, eta goazen gogoratzera zer zen nahi genuena, zer den nahi duguna, badaukagu motxila batzuk astunagoa, beste batzuek arinagoa, baina saiatu gaitezen berriz ere amets horiek gure ikuspuntuan jartzen eta haien gana jotzen. Orduan laburmetrai honetan agertzen dira pertsonak hizketan, haien ametsetaz? Bai, hori da, agertzen dira emakume boteretsuen talde honetako emakumeak, eta kontatzen dute, pixka bat modu poetiko batean, zein izan den bere ibilbidea, gutxi gora bera, eta gero etorkizunera begira, osea, iraganetik etorkizunera, zeiten orain bere asmoa. Eta zenbat emakumeek parte hartzen dute, ze 5 minutukoa bakarrik bada, askorentzat ez zen denborarik egon gara? Ez dago ofa hots bat, prozesu honetan egin izan dena da emakume hauek haiekin egindako talde saioetan adierazitakoak batu, laburbildu eta erakutsi. Baina, aurretik dagoen lana da, 2 urtetako lana, haiekin banakako saioak egiten edo taldekako saioak, dantza, 3 hizkuntzatan egin behar ziren gauzak, ze batzuk nigeriarrak dira, Senegal, Maroko, orduan, zegoen
arabiera, frantsesa, ingelesa, gaztelania, eta orduan hizkuntza guzti horiek hiru eletan ibili behar ez izateko edo hainbat hizkuntzatan ez ibili behar ez izateko, egin zena da bitartekaritza artistikora jo. Eta orduan batez ere artea erabili izan dugu elkarren arteko zubiak jarri eta elkarrekin lan egin eta harremanetan jartzeko. Eta orduan egin arte terapia, dantza, adierazpen artistikoa, zaintza espresiboak, eta horrela topatu dugu modu bat bakoitzak adierazteko barruan zeukan hori. Eta orduan, adierazi diren gauza guzti horientatik hartu da funtsa, egin dute elkarren artean errelatu bat, eta jartzen dute haien irudia, jartzen dute haien presentzia, gainera oso emakume boteretsuak dira. Eta historia kontatzen du ahots batek, baina haiek gorputzarekin eta ematen diote indarra esandakoari. Eta oporton esan duzu ez, sari bat eskuratu zuela laburmetrai honek, eta orain ze asmo duzu agian beste jaialdietara mugitzea? Bai, hori da asmoa, baino COVID-a dela eta pixka bat zaila dago, ze jaialdi asko bertan bera geratu dira, eta aurrera egin duten, edo bertan bera geratu ez diren horietan, aurkeztu dugu, hiruzpalautan edo aukeratu dute, baina, bakarrik aukeratu izateak horrek ere ilusioa ematen du, bai. Eta orduan asmoa da, batetik bestera mugitzea, eta batez ere hori, emakume boteretsu hauen mezua helaraztea. Ze azken batean izan da, ahalduntze prozesu bat, bakoitzak zeukan boterea ikusarazteko, eta norberak berea eta besteena ere ikusi eta partekatzekoa, ez? Eta orduan, hori da asmoa, hori da biltzen dena, eta kontua da, gure ideala izango zela aurten, laburmetraia eramatea herriz herri, emakumeak ere joatea aurkezpenetara, haien historia kontatzeko, eta nolakoa izan den kontua kontatzeko, baina garenetan zaila. Virtualki, saiatuko gara aldena egiten. Orduan jarriko duzu ere ikusgarri mundu guztiarentzat? Momentuz uste dut ezetz, hori da, jaialdi bili bitartean, uste dut ezin dela zabaleki gutzi, baina badago mekinofa nahi izan ez gero ikusteko, ze hor ikusten dira RODG-aren eguneko irudi batzuk, baina baita aurreko prozesu horren nolakoak izan diren egun artistiko horiek eta saio artistiko horiek, bai. Orduan itxaron beharko dugu, baina noiz bai egongo dela ikusgarria? Bai, nik uste dut baietz. Bai. Baina hori kontua da, gure buruan asmoa zela dena elkarrekin egitea, baina ikusiko dugu nola moldatzen den, ze azken batean egin izan duguna baita ere emakume hauekin lanean hasi ginenean, izan da moldatu. Galdetu, zer behar zuten, zer egin nahi zuten, eta horren arabera edukiak moldatzen joan, saio bat modu batean edo bestean egin, eta horrela. Eta zein da pixka bat helburua laburmetrai honena? Ametsak berriz ere, atzean geratu zaizkigun amets horiek berriz ere agerian jartzea eta aruntza joaten saiatzea, izatea horaztuta, eta inspirazio bat izan daitezken ikuste, niretzat gutxienez badira, eta beste pertsona batzuentzat agian ere ikustea zailtasunak zailtasun, aurrera atera direla, bizirauten dutela, eta badakitela zer nahi duten, eta baita ere oso garrantzitsua izan da elkarrekin indartsuagoak garela. Ze ez da, banaka egin duten lana izan da, baina talde lana ere. Eta talde lana emakumeen artean eta aizpatasuna eta hori guztia, elkarri laguntzea, ikustea emakumeak izan da, baditugula antzeko arazoak, baditugula antzeko erronkak, antzeko indarkeriak jasaten ditugula. Orduan hori guztia ikustea lagungarria da oroar denontzat. Eta hauek emakumeak izateaz gain etorkinak direnez, jare zailtasun gehiago. Eta
Eta, bueno, elkar ulertzeko gune seguru bat izatea oso lagungarria da edonorentzat. Ordu nahiei asko balioko ziren, ez, hau egiteak. Bai, eta haiekin lanean jarraitzea da asmoa, eta aurten edo ez dakit datorren urterako bestelako lan artistiko bat kaleratzea, eta bai, horrekin ikusi dugulako bitartekaritza artistikoak badituela. Funtzionatzen duela. Bai. Metodo desberdinekin, ez, baina... Bai, eta oso plastikoa eta oso elastikoa denez, ematen dizu aukera egiteko beharren arabera egokitzen joateko noruntz jo. Eta zuei, orain, COVID-aren eta pandemiaren egoera guztionek ere nola eragin dizu, ez? Suposatzen dut zuen lana aldatuko zela eta agian komplikatu, segurazki. Bai, aurrez aurreko saioak egitea zailagoa da, hitzaldiak antolatzea edo alakoak, ze Acción contra la Trata elkarteak egiten du Las Poderosas edo emakume boteretsu hauekin lana, baino baditugu bestelako jarduera batzuk. Eta hitzaldiak edo alakoak direnak, bertan bera edo virtualki. Eta, laburmetraia mugitzea gustatuko litzaiguke, baina baita ere geratu da pixka bat lausoxeago. Eta talde jarduerak egiten dira, baina murriztuak. 15 emakume biltzen zirenean, orain egin behar dira 6ko 2 talde. Bintzat egin daiteke. Bai, egokituko gara, egokituko gara, eta lana ere areagotu izan da batez ere konfinamendu garaian, ze, klaro, egunez egun 20.000 kalerateratzen zirenek ezin izan dute kaleratera, eta orduan, Acción contra la Tratan ere egiten dena da akonpainamendu lan bat, eta, ez dakit, jo behar duten lekuetara laguntzaren bat behar badute, edo etxe bizitza premiak asetzeko, lagundu izan diegu, eta horretan, izan da gogorra. Denain orain hobe dago egoera? Bai, baina, Itxaron behar ez, ez gertatzen. Bai, eske orain ezin da ez dere esan, ez batek daki datorren astean nola egongo diren gauzak. Eta zuek, esan duzu ez, lan egiten duzuela, salerosketaren biktima edo izan diren pertsonekin, eta esango zenuke kopurua, ez dakit geroz eta gehiago dela, gutxiago mantentzen da pixka bat. Datu horiek oso zailak dira eskuratzen. Ze salerosketaren biktimak askotan ez dakite salerosketaren biktima izan direnik ere. Eta ez dute bere burua halakotzat hartzen, edo horrela definitzen. Orduan oso zaila da esatea, bai, ni salerosketaren biktima izan naiz, ez. Gomar du hor, bestelako prozesu bat, sakonagoa, egin izan ditugun jarduera hauekin garatu izan dena, bai, esateko handa. Orduan, ni ez nago hemen nahi nuelako. Sinistarazi zidaten, hau eta beste, eta ostras, ez dakit. Badago hor prozesu bat, edo agian badakizu. Beste batzuek badakite, bai, nik banekien trafikatzen ari zirela nire buruarekin. Ez nekiena zen zer etorriko zen gero Europara heltzerakoan. Trafikatzen ari zirela nire buruarekin, bai, baina, orduan horrela. Gainera pertsona bakoitzak badauka bere historia eta hori lantzen da, egiten da akonpainamendu psikologikoa ere eta bakoitzak berea eta bere intimitatean. Eta gero taldearekin zeozer partekatu nahi badute, partekatu dezatela. Baina taldean esaten dena ere taldean geratzen da. Claro, konfiantza asko gune seguru bat eraiki nahi baldin badugu, ezin naiz ni orain, ona etorri eta esan begira, honek esan zidan, ez, hori hitz egin zen, hor geratzen da, eta gero norberak adierazi nahi badu edo kontatu nahi badu zerbait, egin dezala, aske, bestelako espazio batean, baina bere buruari buruz eta bere historiari buruz bakarrik. Ni ez naiz nor hemen inoren historia kontatzeko. Baina Nafarroan errealitatea orduan badago. Bai, badago. Agian ez dugu pentsatzen, ez? Ez zaigu iruditzen zaigu agian kanpoko zerbait. Badago. Ze prostituzioa badago, salerosketa ere badago.
eta arrazoia oso simplea da, dela eskaera, eskaintza baino urriagoa dela. Eskaera osatzen dute batez ere gizonek, eta eskaintza osatzen dute batez ere emakumeen gorputzek. Eta prostituzioa kontsumitu nahi duten gizonak asko dira, eta bere burua voluntarioki horretara eskaini dutenak oso gutxi. Orduan zer egin behar da, eskaera hori asetzeko, ekarri, kanpotik ekarri, eta klaro, egiten baldintzetan eta indarkeria horrekin, eta bai. Orduan, konponbidea zein litzateke? Zuen iritzit? Eskaera murriztuz gero, nik uste dut, aurrera pauso handia emango genukela. Eta uste duzu, etorkizunera begira joera hori egongo dela? Ikusi beharko da, ea nola... Baina, bueno, hor nik uste dut, eta akzion kontra la tratak egin izan duen lana, izan da batez ere intzidentzia edo agerian utzi eskaeraren alde hori eta gizonek daukaten paper hori. Gizon gisa, zuk izaten baduzu, handala letxe. Nigatik ari da gertatzen hau eta beste edo zer ari naiz ni hemen normalizatzen esaten dudanean ez dakizer edo putetxea gora bera. Pues agian horrek zer daukarren atzetik begiratu beharko nuke, pentsatu eta ondorioz jardun. Baina hori da bakoitzak egin behar duen lan bat. Horrekin ere badituzu ez, proiektu desberdinak? Bai, hori egin genuen Metatxo de Macho kanpaina, izan zela, oraindik ere bizirik dira. Bai, eta, kao, gizontasun edo gizonkeria mota hori nolakoa edo maskulinitatea nora eraikitzen dugun, eta horren arabera, horrek ondorio asko dakartza. Nire maskulinitatea oinarritzen badut nire potentzia sexualean eta zenbat eta emakume gehiagorekin eta berdin zaitz denik ordaintzen dizut eta horrela ulertzen baditugu gauzak, ari gara gizonkeria maskulinitate negatibo bat, ez? Aldarrikatzen edo sustatzen edo egiten badugu bestelako gizontasun baterantz alde, eta ikusten badugu handa. Honek zer dakar atzetik, zer eragin izan dezake, gizon esateko moduak edo badauzkate ondorio asko eta gizonei maskulinitateak ematen dizkien aginduak direnak. Ezin duzu negarrik egin, indartsua izan behar duzu, gogorra, gizon izatea ere ez da erraza. Badaudelako muga asko eta ez badituzu betetzen ez zara nahikoa gizon eta orduan gutxiesten zaituzte eta ez dakit. Orduan badago oraindik. Hor badago lan handia. Hor badago lan handia eta hor Metatxo de Macho kanpainak esaten zuen, badago maskulinitate eredu hau, baina nik ez dut hori nahi. Nik ez dut gizontasun hori niretzat nahi. Nik bestelako bat nahi dut. Horregatik gizonkeria txar horretatik gizontasun baterantz joatea hori da leloa euskaratuta, ez? Horrela euskaratu dugu, keria horretatik tasun horretara joateko ze badago ibilbide luze bat hor. Eta gero ere ez, ezagutzeko ere pixkat egoera hauek, laburmetraiaren bezalako iniziatibak garrantzitsuak dira. Bai. Eta ikusteko emakumeek badaukatela ahalmena eta aurrera egiteko eta emakume boteretsu hauen leloa da elkarrekin indartsuagoak gara. Eta elkartu eta isolatuta eta bakarrik egon beharrean, ez bakarrik egoera zailak bizi izan badituzu. Zu eta biok baita ere, etxean bakarrik geratzen bagara edo lagunekin elkartzen bagara eta partekatzen baditugu gure esperientzia, gure sentipenak, gure ametsak, gure guztiak, ikusten dugu, handa, zuri ere gertatu zaizu hori, handa, niri ere, eta zu ere sentitzen zara horrela batzutan, handa, ni ere, eta ez zara horren bakarrik sentitzen, eta ikusten duzu... Baliogarria dela ere, sentitzen duzuna, pentsatzen duzuna. Bai, eta lagunduta sentitzen zara, eta baita ere indartsuago ere, ez da gauza bera, nik esatea hau,
eta beste, edo bion artean esatea hau eta beste, edo ez dakitzen baten artean aldarrikatzea hau eta hau. Bueno, orduan itxaron beharko dugu, posible den zuen aurkezpen horiek egitea, ez? Bai. Ikusteko labur metraia eta... Hori da, egin genuen aurkezpena joan den azaroan, izan zen 2019an, egin genuen aurkezpen ofiziala eta han izan ziren emakume guztiak, prozesuan parte hartu zuten guztiek eta oso hunkigarria izan zen benetan. Eta bai, egon ziren baita ere, proiektu hau posible izan da Nafarroako gobernuaren eta Iruñeko udalaren laguntzari esker, eta han izan ziren bertako ordezkariak, eta, bueno, egon ginen Elbardo Eskaldau aretoan, orain itxi duenak, penaz. Baina, eta oso gustora, oso jende asko egon zen, eta oso polita eta hunkigarria izan zen. Bai, alakoren bat errepikatu daiteke. Bai, hori da asmoa, hori gustatuko litzaiguke. Ba, ez dakit, ja bukatzeko zerbait azpimarratu nahiko zenukeen, ala mezuren batekin bukatu nahiko zenukeen. Ba, emakume boteretsuen mezu honekin, elkarrekin indartsuagoak garela. Ba, mila esker, hainara etortzeagatik eta hurrengora arte. Bai, eskerrik asko. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo, Xavier, zer moduz? Haupa, guardion ondo, oso ondo, lasai. Bueno, duela gutxi ez, zure lan berria aurkeztu duzu. Orduan, pozik horrekin? Bai, musika plazan ditutako zedea, hauxe duzu, Eta, bueno, bai, arantza txiki bat kendu dut, betiko nire instrumento izan da soinuarekin edo akordearekin egindako lan bat izan da, Orduan, aldortatik oso pozik nago. Bueno, ez dakit, ingozu, baina, nire kasuan gehiago da beste entzat lan egitea eta produkzio musikala egitea, beste artistentzat, eta nesbenka, aukera daukadanean, ateratzituen nire lanak edo nire gogoak eta gauza ditudan pixkat, eta kasu honetan horrela izan da musika plazan gika hauen. Eta hau zen momentu egokia, lan bat kaleratzeko? Ba, betu, bizitza honetan pentsatzen baldin baduzu noiz da momentu egokia gauza egiteko normalian paso egiten dira eta ez duzu egiten, Hombre, egia da, leheno komentatu duguna, galatu baina lehen, ez nik uste garaia huertan ere importantena da ondo egotea eta osatunez ondo izatea eta aldortatikan ezin naiz kexatu eta orduan bestetikan nik uste eta horrela joar dugula dan artean, bakoitza gure esparruan, gurea da musika eta nik ez dut inongo planteamenturik hau izan atzeratzeko, ez beste momentu aproposago komision artean, porque inoiz ez dakizu, noitan aproposena hau egiteko. Momentua zan, momentuan pentsatu nuen, momentuan egin genuen eta atera dut gehiagi sakondu gabe egoera egia. Pentsatu dut gehiago zala, aurrera atera behar dugula. Guztien artean pixka bat egoera honetatik eta esaten diztuna, bakoitzak bere esparruan, nire da musika eta orantxe atera dut eta balio badu pixka bat, bakizu musika eta kultura balio badu pixka bat aritzeko eta bizizan dugunarekin, gaina konfinamenduan ikusita egunero zegortatzen arratsaldeko 8:00etan, balko guztietan eta, horrekin aurrera jo behar dugu. Lan honetan 12 kantu konposatu dituzu, sortu dituzu, eta dantzatzeko modukoak dira, ez? Diskaren ideia sortu zen, iaz egin genuelako Perritx Porros eta Marimo totxentzat, urtero bezala bere diska, eta asuntazen Jon Maiak ukai dantzataldekoa etorri zala, paiazengan, pixka bat bere ideia eta pixka bat azalduz. Eta zen, nahi zitula melodi berriak eta doinu berriak eta besti berriak
betiko euskal dantzetarako. Eta, bueno, ideia horrekin, sortegunen diska, egin genuen aurrezkoa edo orezko kontrapasa berri bat, banangoa, fandangoa, euskudantza, sanpretrike dantza, hain ezaguna dan txapeloaz dantza ere bai, beste melodia bat egin genuen, eta horrela sortu zen pailazoen diska eta espektakuloa, ikuskizuna. Eta orduan, bueno, ideia horrekin eta planteatu nien beste idea bat, diska honetan oinarrituz, baina instrumental bat egitea. Alegia, euskal dantzen taldentzako eta izango itzak igual aproposago, batzutan igual dantza egiteko, garaian instrumentala izatea kantatuta baino az. Eta idea horrekin, hartu nuen berriz diska osoa, beste buelta bat eman nion, eta gero grabatu ditun melodiek eta beste guztiak berriro eskusunarekin. Talfondak soinua, edo akordia izan da, diska honen instrumentorik bakarlaria nolabait esateko, ez? Printzipalena. Eta horrela sortutan diska, grabatu genuen, eta orain atera da formatu honetan, eta era berean, 16 urte pasen dituen hezkuntzan klaseak ematen, eta hori zuretzako betirako dijoa, ez? Dakizunu, baina zurekin betirako dijoa. Eta hori, bai ikusten duen aspalditikan eta askotan eskatzen ziatela partitura gaizu, badaukazu abestionen egin duzuna abestionen partitura, edo bestea, edo denako. Eta zanen, zergatik ez dugu jartzen, diskarekin batera, liburu bat, eta liburu horretan diska asaltzen diren abesti guztien partiturak. Partiturak, tal formak, txistulari batek, gaitero batek, soinu jotzaile batek, gitarista batek nahi baldin badu joa bestia, zuzenean egiteko dantza edo nahi duenerako hor dauka materiala. Orduan alduertatikan, hiru gauza elkartu dira, ez? Batetikan euskal dantzan taldentzat materiala berri sortzea, baina era berean ere abestia berri daude koreografiak berriak egiteko eta nahi duten moduan erabiltzeko. Gero, akordearekin nindeukan arantza txiki hori, eskentzea eta grabatzea. Oso puzi nago egiazman emaitzarekin oso soinu polita atera dio Kaker Karotze bere teknikoari soinuari, eta nik ustete. Eta polita zela, pentsatzen genulako Nafarroan gehiago mantentzen da, baina Euskal Herrian zenbait lekutan eta nik ustete soinua da akordoia, gure garaiarekin konparatuz niko galdu egin dela edo jende gutxiago jotzen dula, eta orduan, pentsatzen genuen momentu aprobos ez egon litzakela ere, honi bultzada, xume bat eta humiltasun osoanekin, baina, pixka bat azkenean da, ezagutzen ditugun instrumentoak joeko ditugu, ez? Edo orduan asaldu behar ditugu generazio berriei eta pixka bat azmoa zan hori. Akordiak dituen posibilitateak eta xama eta guztu hori, azaltzea edo. Eta gero bestetikan, partiturak izan, eta hiru gauza pixka bat elkartu dira proiektu berezionetan. Orduan hau pixka bat da, agian dantza taldei edo musika ikasle zuzendutako lan bat? Bai, nik uste horregatik hiru ardatz desberdina ditula, bai, euskal taldentzako aproposalako dantza egiteko, musikarientzat, edozein musikarientzat aproposalako daukalako hor entzuten dituen abestia, berarekin baketela jotzeko, eta gero akordeoi diska bat, akordeoiarekin, egin nahi nuen diska bat, eta oso instrumenta proposa izan dela guzti hau bideratzeko. Orduan badaukala aspektu ludiko bat, alde batetik entzuteko bagarrik balio dula, eta nik ustetu alde batetik oso polita geratu dela, baina gero, horregatik esaten dizun, irakaskuntza garin beste urtea pasata gero geratzen zaizun ablako txip bat, eta pedagogikoki badaukala bere arlo hori, pixka bat nahi nuela ustartu biak. Horregatik da, CD baina pixka bat handiago formatoa, liburutxoa, desientizateko, tamaina bat desientizateko ondo ikusteko partiturak eta guzti hori. Orduan, kantu hauek sortzerakoan oinarritu zara ja existitzen diren euskal dantzen betiko kantuetan? Ala badaude batzuk ere agian zerotik hasita? Bai, danetikan dago. Batzutan, por ejemplo, aurrezko kontrabasa egiteko, egia esan, buelta asko eman izkion buruari zen asuntoa da. Claro, hain barneratuta daukagun doinu bat, horri doinu berri bat egitea, desberdina egitea, konparazioak izaten dira beti oso latzak. Orduan, alde hortatikan, bai fijatzen zara, noski nola izango dan dantza hori,
baina kasu honetan lehenu komentatzen genuen bat eta biok, normalian betiko horrezko izan da gehiago kanporaldea begira, errekonozimendu bezala, eta nik uste hau dela gehiago barne galdera, horregatik ditzen da zuretzat, ez da, errekonozimendu baina gehiago da, eskerrak ematea eta nik uste izango litzakela barneratik ateradan zerbait. Eta orduan, aldaketu dago, baina noski da, dantza hori egiteko. Orduan, txapeloaz egiteko ere, txapeloaz da jai giroko abesti bat, eta hori mantendu behar duzu jai giroa, importantea da hori mantentzea, baina doinu berria. Eta beste batzutan izan da, askeago, eta orduan, oso erritmo desberdineko dantzak. Eta aske sortu dituzun horiek, ezakit balintzaren bat bete behar dute, ez? Oso zaila da agian erabakitzean zer dantzatu daitekeen, ala? Azken fina bakizu, azken urtetan gainera, dantza taldeketa asko erabiltzen, ari dira edozein abestia, bai kritixarekin eginda edo besteat, eta berei moldatzen dituzte dantzak, ez? Orduan, ni bai alde egin du naiz guzti honetan, akordei ematea, daukan puntu jai giroko puntu hori, festiboa eta popularra eta guzti hori, orduan hori bai transmititzen dela abestitan, orduan, hasi como zuretzat lehen komentatu duguna da nahiko lasaia eta, lasaia, aurrezko dantzatzeko txapeloaz batek ez dauka zer ikusirik horrekin, eta bestia da, bai nahi izan da pixkat puntu festibo hori transmititu eta popularra, eta azken finean gu jaso izan duguna eta gu jo izan duguna, orduan hori nahi nun pixka bat. Jai giroarekin erlazionatuta dagoen diskaren bat egitea, naiz eta batzuk izan zuretzat eta loka bestia. Denaen momentu hauetan jai gutxi, ez? Gutxi eta hobez izatea, eta horreko dira, itxiko dira garai berrik eta disfrutatuko dugu gehiago oraindik. Nik uste autokatu zaigula bizitzea eta, esan dugula, historia osoan zehar, gera lehendabiziko generazio ez zaigula tokatu ez buda bat, ez gauza oso impactantea edo oso txarra nola daitezateko, nahiz eta gero gure gauzak izan, baina, eta, autokatu zaigu eta honekin borrokatu behar dugu eta danon artean den esku dago hau aurrera ateatzeko, eta, danon implikazioa behar dugu, eta tokatzen baldin bazaigu, posibena komentatzen dugunaz, tokatzen baldin bazaigu etxean egotea eta dantza egitea gela batean kanpoan lagun baino, iritsiko dira beste momentu batzuk, eta aurrera bota behar dugu, eta horregatik esatizu lehen ere, ez duela da gehiagik pentsatu, nire musikaria naiz, hontaz dedikatzen naiz, eta, atera behartzen dizka gero, gertatu beharrekoa. Eta orduan, etorkizunari begira, zenolako ikuspuntua duzu? Asko hitz egiten da, azkenean kulturaren sektorea oso kaltetua izaten ari dela eta musikariena. Bai, noski. Izan da, arlo guztiak izan dira kalketua, bestela orain galdetu oztabeltzakoei, eta dano gaude itxasontzi berean. Batzu gaude lehenengo pixoan, beste hirugarrenean, bestea berago, baina dano gaude hor. Kultura, egia esan, kultura oso kaltetu izan da, niri tokatzen zaidan arabera, nire bi arlo ditut bat egiten ditudan lanak eta besteentzat, produkzioa musikalak eta diskak eta bar, eta hori aurten momentuz mantendu da zen, gauzeiek izaten dira a largo plazo, latzetik azeto zen, eta momentuz hori gauza batzuk mantendu dira. Boloak, evidentemente, hori guztiak eta aktuazio guztiak pikutara joan dira, aurten manitxon 90 piko, martxutikan bukar arte, pikoia 40, eta tanak hor geratu dira. Baina, hau da tokatzen zaigun, larrino esaten zuna, osasunez ondo gaude eta horrekin borrokatu behar dugu. Ez daukagu besteik, bi aukera daukagu. Nik ulertzen ez, egoera oso latzak izan behar direla kasu batzotan, eta hori da kontrolatu behar ditugunak, eta hori da administrazioetikan eta kontrolatu behar dituztenak, ez? Besteak, bideen gaudenak eta momentuz ondo gaudenak, aurrera bota behar dugu eta donen lagundu eta... Nik esperantza bat daukat, gertatzen dela momentu honetan gaudela horrean eta batez beda bi gauza ditugula, desinformazioa eta gero hainbeste informazioa. Biak batera gaztutzen dira eta orduan ez dakizu nuntzauden, ez dakizu gauza batzuk ez dute batzuk, beste batzuk, eta azkenean ez dakizu nahi duzu egia jakin nun dagoen horti botatzeko eta ez dakigu. Orduan alde hortatik aurrera bota behar dugu
eta zentzuz, eta, bueno, tokatzen baldin bazaigu bizkatola mantentzea, hau tokatu zaigu gure generazioa eta gure belarodi, eta ez dago besterik. Bitartean, bitu nola gauden, zubiak hemen hitz egiten, goxo, eta horrekin gatu behar gara, ez? Ez gero bestea, espero dezagun aurrerago buelta ematea, ez dakit nola, baina, buelta ematea, eta poliki bitartean bizitza aurrera doa, eta bastik. Bueno, zuk musika plazan atera duzu, ez? Eta momentuz zenolako harrera izan du? Zondo, antxe atera berri dudan zedea da, eta antxe gondaz bizian bilera batean, musikari batzokin, musikalkartekoko batzokin, eta asko gustatu zaie ideia, eta egia da leheno komentatzen genuna, nola hiru gauza dituen diska honen, badauka bere zentzu bere esparru zabala, ez lan egiteko. Orduan, alde hortatik nik uste praktikoa dela edozein musikarientzat edukitzeko, eta beti erreferentzia bila dituzulako, bat partitura, beste audioa, eta horrela azken urte hauetan asko funtzionatzen da horrela, ez da zelanean. Eta gero, badakizu, iritzia beti izaten diagona, iristen diana beti izaten diagonak, ez? Erutxarrak agian ez dira iritsiko, baina iristen diana, oso diskapolita dala, oso ondo entzuten dala, oso errez entzuten dala, eta, bizia baten duela, eta bete batek esaten txaneko gonean, baten zula dantza egiteko gogoa, eta, oso alaia dala, eta nik uste momentu hauetan ere hori transmititzea importantea dela, ez? Eta non eskuratu daiteke? Online, ala liburu dendetan, ala bietan? Bietan, oiko dendetan izango da, eta gero nahi baldin daun bate zuzenean jaso etxean, sinatuta, ere sare sozialetan, eta neko horrean edo zen Facebooken, Instagramen sartu, eta kontaktua zuzenean erekin izango du, eta galduko nioke zuzenean. Gainera, bideoklip bat ere atera duzu, ez? Bai, bakizuko horregun, ez batin badago bideoa eta ez daukazula zer eginik, eta ez gaude zututa hortan, baina Isa Fernández Agirrek oso bideo polita egin du, oso bideo polita, Zarautzan grabatu genuen Izagostarra naiz, eta gero Maria Azpiroz dantzaria leitzarra bea, baina lesakan bizi dela, parte hartu du beak ere, eta nik uste oso nintzen gustatzen bideoaren aberatu da. Osa proposa, ez duzu barkatu. Bai, ez oso polita gelitu dela. Eskarrik asko. Eta batez bat zan, soinua beste egoera batean ikuste horribili ginen, ondartzan, torreoian, eta bueltaka, eta, bai. Orduan... Beste bideoklik agertuta dago, eta horrelago aterako dugu, bai. Hori degradatu genuen, eta horren dago horrendik aidia ondo prestatzen, baina horrelago aterako dugu beste. Bigarren singela ditzen dana, ez? Orduan aprobetxatzen ari zara ere ez, gauza berriak egiteko, egoera arraro honetan? Ni normalian, etxean eta estudian ordu asko pasatzen ditu, nire lako ordu. Hortutan dago ordu asko egotea gela batean eta lanean. Orduan, zan sensazio berrian eretzako ezin nulako nahi nuenean kanporatera, noski, etxean geratu benitzelako, baina etzan gauza berria, ez beretzako. Orduan, hasi den bai deskolokatuta geratu nitzela, baina, gero poliki dalo bezala, ez? Ondinean, hartzen tamaina eta egite, baina, nire lana direla hauxe da normalian, orduan, zuitutan nago bakarrik egoten, eta laniak edo estudiora jo martzea, grabatzea, produzioak egitera, eta orduan jendearekin, baina, orduak poliki gure gana hauxe da, ez komposatzen garaian bakarrik zaude, eta hortan zaude. Orduan orain, suposatzen dut ez, itxarongo duzula ea ze erantzun duen diska honek eta bar, eta bitartean beste proiektu batzuetan lanean jarraituko duzu? Bai, jarraitzen naiz momentu honetan elkarren estudian beste produzioa grabatzen. Eta bai, nire asmoa da hau pixka bat esaten dizuna, akordia ere pixka bat ere puntua ematea eta ikustea, eta datorri urtean hau lasei, saltzea eta guzti hori, eta baldin bada, eta gero datorren urtean zuzenekoak hasi, baina datorren urtean nik uste lasaiago modera ez dakigu noiz, baina, ikusiko dugu, baina lasaitzen denean pixka bat nahi dut, azteko nahi dute modu, batean hasi, taldetxo txiki batekin
talde bat edo taletxo bat sortu, eta zuzenekoak egan, eta soinuari pixka bat nik uste duen garrantzi hori ematea, ez? Baina datorren urtea begira bai. Bueno, orduan ideiak badituzu eta orain pazientziaz ez, eta lasaitasunez hartu beharko dugu. Ez dago besterik komentatzen genuna, nik uste tokatzen zaiguna, bakoitza badak ikusten tokatzen zaigu, eta edozein momentutan eta momentu larritan pazientziarekin eta lasaitasunarekin jokatzen baldin badugu, beti gure onerako izango da. Lasai hartu eta komentatzen genuen, hau da piramide bat, eta goiko piramidean dago osasuna, eta osasun ez ondo gaudenez, hori mantendu behar dugu, eta gero bestea, bakoitza gure esparruan, aldugun egin aurrera guztia, honekin guztia aurrera atertzeko. Mila esker, Xabier, gurekin hitz egiteagatik. Ez dakit nori gomendatu nahi diozun agian, ez, lan hau erostea, nahiz eta lehen aipatu duzun, edo norentzat dela egokia, ez? Hau dizka bat entzuteko, soinuarekin egindakoa, eta hau, noski, komentatzen genuen, guzti honetan eta azken urtetan, dan autoproduzioa dira, zuk hartzen duzu, grabatzen duzu dana, eta gero, ikusi beharrekoa. Baina bai nahi nula ez utzi bakarritzen batigan, ez? Asuntoa bezik, eta gero, aukera zegoela, eta esan dut, liburu bat, partiturakin, eta gero, bakoitzak hartuko du produktu honetatik behar duena, eta interesatzen zaiona. Ni egia esan asko disfrutatu dute diska hau egiten, eta, espero ere jendera disfrutaren zutelakoa, disfrutatzea, ez? Seguru baiet. Hori esan dakoa, eskerrik asko, gurekin hitz egiteagatik. Zuei, plazer handi bat, kuriosi izan da holako lehendabiziko elkarrizketa egiten doala hola bideokonferentziaz, baina, ahora etorriko zan igual geratzeko, ez? Auskalo, ez? Ea hurrengoa izan daitekeen hemen platoan, ez? Gustorago eta gian ere jo dezakezu zerbait. Seguro, joango nahi soinuarekin eta zerbait egingo dugu, kontatuko dugu zerbait, bale? Primeran, eskerrik asko. Zuen, plazer bat. Koronavirusa prebenitzeko gomendioak. Sarri garbitu eskuak urarekin eta saboiarekin. Estul edo doministiku egitean, ahoa estali besaurrearekin edo mukizapi batekin. Botatzeko mukizapiak erabili, eta ondoren zakarrontzira bota. Arnas sintomarik baduzu eta infektatutako pertsona batekin kontaktuan egon bazara, etxean geratu eta deitu 112 telefono zenbakira. Beste ez zalantzarik baduzu, deitu 948 290 290 telefono zenbakira. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroako herri eta paisaiak ezagutu nahi dituzu? Bertako bizimodoa nola den ikusi nahi duzu? Hortarako zure programa da Herriz Herri. Zatoz gurekin eta 32 herrietan zehar ibiliko gara, Nafarroa ezagutuz eta deskubrituz. Zatoz! Arratsaldeon, itxaso? Arratsaldeon, bai. Bueno, hemen gaituzu, Nafarroako antzerki eskolan. Zergatik ekarri gaituzu ona? Bueno, ni berez antzezlea naiz eta eskola honek ikusi ditu nire lehenengo hastapenak antzerki munduan. Eta orduan hemen hasi eta non jarraitu zenituen ikasketak? Edinburgoko unibertsitate batean ikasi nuen antzerki gradua. Eskozian. Eta orain, zertan ari zara edo? Xaloa telebistako, Nafarroak munduan saioa aurkezten dut orain. Non Nafarroako jende anitza elkarrizketatzen dugun eta haien atzerriko esperientziari buruz hitz egiten dugu. Eta gero zuek guztiekin partekatzen dugu. Zeinen proiektu interesgarria, ez da? Entzun duzue? Piztu ezazue Xaloa telebista. Eta egon erne, laiste izango duzue. Nafarroak munduan saioa ikusgai. Irria, umorea,
Hausnarketa, konplizitatea, jakin mina eta beste 1000 gauza partekatuko dizkigute aurten ere gurera, Euskal City saiora etortzera ausartu diren solaskide jatorrek. Gure gonbidatuek binaka elkar ezagutu, taldea osatu eta ederki pasatzeko aukera izango dute sari ederrak irabazteaz gain. Aniztasuna eta euskararen alde, aurten ere Euskal City saioan izango gaituzue ostegunero Xaloa telebistan. Pasa gaitezen aste hontako agenda errepasatzera. Ostiralean, arratsaldeko 6-etatik 8-etara doako bideomapping ikastaroa eskainiko da Kondestablen. Hori bai, interesatuek lehenago izena eman beharko dute sarean euskaraz.eus webgunean. Ostiralean ere, baina arratsaldeko 7etan, Amoranteren kontzertu egongo da Katakraken. Larunbatean, bestalde 5etan, Atarrabiako kulturetxean haurrentzako zinema egongo da, Arpetarra pelikularekin, eta euro bateko sarrera ordaindu beharko da. Larunbatean ere, baina 6etan, Mendillorriko Zibiboxean haurrentzako barbantxo eta txanogorritxo antzerkia izanen da 3 euroko sarrerarekin. Igandean, arratsaldeko 6etan eta Burlatako kulturetxean Berrera bizi haurrentzako ikuskizuna izanen da 3 euroko sarrerarekin. Eta bukatzeko, igandean, arratsaldeko 7:30etan Atarrabiako kulturetxean Zuaitz Gurrutxagaren futbolistok monologoa egongo da eta sarrerek 3 euroko prezioa dute. Beno, gaurkoz hau izan da guztia. Orain, bukatzeko musika on saioarekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Etxe beltz baserriko alargun zoroa. Ongi etorriak musika on saiora. Gaurkoan, berara gerturatu gara, artista bezala ibilbide luzea duen abeslaria ezagutzera. Zuekin guztiekin, Estitxu. Gizonen mundua Haupa, Estitxu naiz, beratarra eta abeslaria naiz. Alferri, erabat alferri, emakume bali. Bueno, Estitxu, guretzako plazerra da zurekin egotea, eskerrik asko gurekin tarte hau konpartitzera animatzeagatik. Eskerrik asko zuri. Eta, bueno, galetu nahi nizunea txiki-txikitatik datorkizun abesteko zaletasuna, badakigu haurtzaroan ere edo gaztetasunean akordeoia jotzen zenuela, eta, bueno, konta iguzu pixkatxo bat nola hasi zinen. Bai, hombre, musika erranen nuke txiki-txikitatikan, beratarra naiz eta beran musikarako nahiko mugimendu handia egon da, ez? Musika eskolak badu pixu desente herrian, eta orduan txikitan inertziaz edo denak hasten ginen musika ikasten. Eta gustu hartu nion eta konturatu nintzen horrekin disfrutatzen nula gehien, ez? Baina bai egia da, eta akordioakin hasi nintzen zukerran bezala, kantatzen, akaso, berandugo. Nuke erranen txiki-txikitatik abestea edo gustatzen zitzaidanik, baizik eta gaztetan, poliki joan nintzen hori deskubritzen, ez? Eta hori hasi izan nintzen ikastolakin joaten ginenean Nafarroko kantu txapelketara. Horra joaten ginen, lagunak. Eta urtero joaten ginen, ikastolako musika irakasleak prestatuta. Eta bertan izaten ziren kategoria diferenteak, taldeka, bikoteka, bakarka. Eta gu beti taldean joaten ginen, baina urte batean, ardaitzen ez komentatu niola musikako irakasleari, gustatuko litzakela bakarka joatea, probatzea, ez? Eta oso emaitza ona lortu nun, horren harira urte berean bete nuen, hori 14 urtekin zen, baina urte hortan bertan bete nun adina helduen txapelketara joateko, eta orduan urte berean 2etan parte hartu nuen, eta helduenean ere irabazi egin nun,
eta horren harira deitu zidaten Egan taldetik. Eta 15 urtekin sartu nintzen Eganen, eta orduan nik erran nuke pixkot hola hasi zela. Eganen hasi zinen, baina gero beste talde batzuetan egon zara, ibili izan zara, proiektu ezberdinetan. Kontatuko diguzu pixkatzen izan den abeslari bezala izan duzun bilakaera? Bai, Eganen sartu nintzen, akordeoia jotzen nuenez, sartu nintzen teklatuan eta koroak egiten. Eta egia da, izan duzela hori nire lehendabiziko esperientzia, baina aldi berean izan zen sekulako eskola niretzat. Urte terdin edo egon nintzen Eganen, edo, ez dakit urte terdira ailetu zen ere, eta 80 kontzertu egin dituen eurekin. Orduan, eta, karo, kontzertu bakoitza 6 bat ordukoa, azkenan erromeria hori da, ez? Orduan, sekulako eskola, 15 urtekin, pentsa, goaindikan, debatxe lauen nengon sartu nintzenean, batxillergora pasatzeko. Eta gero nintzen bertze erromeria talde batean, Iratxon, eta, gero erromeriak utzita, bai, unibertsitatean nengonean edo, Josetxo Goiaribek deitu zidan, saxofoi joleak, diska bat prestatzen ari zela eta abeslari bat behartzula. Eta orduan hor bai izan zela niretzako sekulako nobedadea, ez? Azkenean erromeriak utzi eta gauzako jasa egiten du Josetxok. Orduan, jasean sartu nintzen diskatarako lehendabiziko aldia. Nik diska grabatzen nuna, gainera elkarren grabatu genuen, solako estudio potentea, eta hor, uken dituen 19 urte. Orduan, hor, ja hasi nintzen, ez, bertze gauza batzuk egiten, eta gerora, etorri ziren, gero danbakin ibili nintzen, nire estilotik guztiz aldentzen den estilo batian, baina, talde handia zen, musikari pila ginen hor, eta Ilarran Kriston esperientzia polita gordetzen dut, agitze erlazio politak egin ginitudako gure artean. Eta, trikitaken ere bai erromeria batzuk egin ditun, denbora motxa izan zen, eta gero aritu naiz kolaborazio diferenteak egiten, disketan kolaborazio diferenteak egiten, eta telebista egin dut bastante, bai. Osa, musika estilo ezberdinetan aritu zara? Bai. Ze musika estilo jorratu dituzu horrela? Izendatu beharko bazenitu? Bai, telebistan aritu naizen guzietan euskal musika eta jendea honitzek horrekin lotzen hau telebistan ikustiaz, euskal kantuak eginez. Gero egin ditudan kolaborazioak eta Peitikin eta hor bai hurbiltzen zen pixkoat nire estilora, ez? Eta aipatu dizudanean danba, hor musika latinoa, salsa, eta hori bai etzen nire estila, ez? Baina, agitz divertigarria nik primeran pasatzen nun, baina nire estilotik agitz urrun, bai. Zure estiloa zein esako zenuke dela? Nik erranen nuke azken batian ni abeslaria naiz eta nik musika ditzen dudanean nire belarria nahi gabe joaten da abeslarian ahotxera, ez? Bertze, igual gitarrista bat, igual gehiago fijatuko da gitarran, edo baterista bat gehiago baterian, ez? Baina niri belarra joaten zait ahotxetara, eta nik ahotxik niretzako ederrenak eta potentenak sumatu ditut musika beltzan, ez? Orduan, nik bai erran nuke nire estiloa hori dela, eta nire referentiak horiek izan direla, ez? Musika beltza. Eta hori zen galdetu behar nizun urrengoa goza, zeintzuk izan dira zure referenteak? Nik uste dut gaztetatik ja Aretha Franklin eta olako Whitney Houston, olako, ahotsak, ez? Ahotsak. Eta gaur egun igual ja, azten zara deskubritzen, ez? Musikari eta artista berriak, eta nik erranen nuke Nina Simone, Etta James, Mavis Staples, Beth Hart, gaur egun aktibo dagona. Eta zeintzu horretan, gaur egun aipatu beharko bazenitu musikariak, abeslariak, miresten dituzun artistak, aipatuko zenituzke? Nik oaintxe erran dizudana, Mavis Staples, uste dut, 80
bi urte ditula edo lako zeu zer, eta aurten, bueno, goen COVID-akin bertan bera gelditu zen, baina Bartzelonan kantatzekoa zen, 82 urtekin, osea, hori ja, egiten duen musikaz aparte, hori ja iruditzen miresgarria. Baina bai, izugarri gustatzen zain, nola egokitu den garai berrietara, bere soinua nola eraldatu duen, hasierako gospel edo espiritual oitatik, nola soinua, timbrea, nola egokitu den bera soinu berrietara, ez? Eta gero nik erranen nuke Beth Hart, da izugarria da, sekulako basapiztia, du sekulakoa hotxa, eta jorratzen ditu pixkoat bluesa, rock and rolla, bai, nik uste dut guaintxe bertan ere referenterik haundina Beth Hart dela erranen nuke. Eta lan egiteko, haietako zeinekin edo zeinekin gustatuko litzaizuke lan egitea, hola fantasia bat Ba, bitako edo zeinekin, izango litzake Jesus, izugarria. Eta gertutasunean, Nafarroa mailan adibidez, artistaren bat nabarmenduko zenuke? Talderen bat edo... Hombre, beraterra naiz eta beti galdetzen digute, ez? Ze pasatzen da beran, ez? Bueno, nik erranen nuke batez ere azken urte hauetan musikari dexente, ez? Ateri direla, ez dakit, pixkoak kezkatuak gaude ezote dagon gerora jarraipen handirik edo, baina, bueno, oraintxe bertan aktiboan beratarra unitz, ez dago, eta bueno, aipatuko nizuke edozein, baina, bueno, estiloagatik eta ez familiakoa delako, baina petxi, lehengusua dudalako, baina petxi, nik uste dut nire estiloakin gehien hurbiltzen dena eta miresten dudana, eta berarekin kantatu dudanean izugarri gustora egin dudalako, petxi, bai. Eta aipatzen duzularik, nola ikusten duzu gaur egun sorkuntza artistikoaren arloa? Zein baldintza ikusten dituzu dauzkazuela, ez? Arlo horretan lan egiteko. Aipatu duzu adibidez batzuetan jarrikortasuna emateko ere zailtasunak ikusten dituzuela, zergatikan eman leike edo ze komentatuko zenuke horren inguruan? Bai, egoera nahiko kaskarra bazen eta larria bazen, guaintxe bertan agitzaila, ez, agitzaila. Eta musikari pila daude, bueno, musikari, teknikari, izugarri gaizki pasatzen ari direnak, ez. Zer boltatzen dugun faltan, hombre, nik uste dut, zuk aipatu duzun jarraikortasun hori eta egonkortasun bat, normaltasun bat, azken batean kontzertu bat dugunean, seguridade soziala altan ematen digute, egun hortako bakarrik. Ze gertatzen da aurretik dagon lan guziakin, ez? Ze gertatzen da ensaioekin, sorkuntza prozesuakin, erran nahi dut diska bat prestatzeak, ez dakit, demagun urtebeteko lana dula atzean. Eta hor zuk izan duzun irabazi eta segurtasun bakarra izan da kontzertua eman duzun egun hortakoa. Baina atzean dagoen lan guzia ez da ikusten. Ez da ikusten eta ez da baloratzen. Orduan, gabezia handiak, oraindik ere. Eta egoera guzi honekin, bueno, egilarran, ez nago kejatzeko moduan, sekulako suertea izan dugu guk, aritu gara lanean, konfinatuak egon ginen momentun ez, baina ja ateri ginenetik uda nahiko ona izan dugu guk, eta guain udazkena ere, nahiko itxaropentsu, ez dakit, baditugu data dexente eta orduan, pozik, baina egoera tamalgarria. Zure kasuan proiektu asko bertan bera gelditu izan dira, pendiente zenuzkan kontzertuak edo nola dago egoera? Gure bertan bera ez, baina bai egia da justo tokatu zaigula diska aurkeztu genuen azaroan, 2019ko azaroan, orduan aurkeztu genuen hemen, berako kulturretxean, eta ez dugu gero konfinamendu arte ez genuen bertze kontzerturik euki, konfinamenduan jakina ez, udan intxugu 3, eta datoren astean eukiko dugu Orion, baina hori gelditu zaigu diskateri eta ezin bultzada eman horri ez, baina bertzenaz ez, bertan beraz. Nola du izena zure azkeneko diskak? Haize gorri batek.
haize gorri batek. Eta zentzu horretan, konfinamendu garai horretan, balio izan dizu denbora horrek sorkuntzari denbora berezia dedikatzeko edo nola bizitu izan duzu? Pues bitu, egia erran, diska hau prestatziak lan desente, ordu desente kendu dizkit, bueno, kendu edo eman, baina aurkezten dutik behar nun olako lasaitasu bat, dena izan zelako agitze intensoa, ez? Eta konfinamendu garaian, bueno, ni irakaslea naiz, ogi bidez, orduan konfinamendu garaian, ibili naiz gainezka, lanez gainezka. Eta sorkuntzarako denborarik gabe, eta egia erran baldin badut gogo goitikin. Ba, neukan olako biharra baitare zentzu hortan pixkote lasaitzeko. Bai, orduan ideia bai sortzen dire, eta joatentza referentzia batzuk eta apuntatzen eta gordetzen, baino lasai hartu nahi izan dut. Bueno, eta zentzu horretan galdetuko dizut, gaur egun zerk mugitzen zaituen, ez? Hainbeste proiektu ezberdinetan aritu ondoren, eta aipatzen duzu ere zure ogibidea beste badela, ez? Ematen du abeslari izatea ez dela nahikoa ogibidea izateko, lehen aipatu ditugun baldintzengatik. Hori da. Eta zentzu horretan, mugarik egongo ez balitz, zer egitea gustatuko litzaizuke? Hombre, zuk erraten duzuna musikatik bizitzea arruntzaila da, orduan, bueno, ogibidez irakaslea naiz, nire lana gustatzen zait, ni gustora nago, baina, hombre, musikatik bizitzea jakina gustatuko litzaidakela, ez? Baitare bertzalde, orain aritu naiz, bueno, abeslari bezala martxan ditugu bi proiektu, bata diska eta bertzea da Mabeltzak izeneko proiektua, formato txikian eta emakume batzuei errekonozimendu txiki bat eginez, da Mabeltzak, eta bueno, pixko bat, bueno, da Mabeltzaken egiten duguna da emakume horiei olako omenaldi hitzatzea gustatzen, errekonozimendua, eta kontatzen dugu pixko bat euren bizitza, ez? Joaten gara euren uztartzen ditugu testua eta musika, horren joaten gara euren bizitza kontatzen, beraien kantu batzuk kantatzen ditugu, eta bai horrek piztu didala pixko bat kantuen atzian zer dagoen jakiteko kuriosidade hori, ez? Eta bertzalde, aritu naiz baitare, bueno, kolaborazio txiki bat egin naiz irratirako, musika saio bat prestatu behar nun, eta abesti batzuk abestiak aurkeztu, eta orduan ikerketa lan hori eta dokumentazio lan hori haunietz gustatu zaitez. Orain naiz irratirako lanean ari naiz, kolaborazio horren arira, eta zentsuran inguruan aritzen naiz, zentsura musikalaren inguruan, historian zehar debekatutako kantu horien inguruan. Orduan hori gustatzen ari zaitez, ikertzea kantu horien atzean zer dagoen, aldi berean deskubritzen ditut artistak nitunak ezagutzen, kantu pila baten nitunak ezagutzen. Orduan guaintxe bertan horrekin nabila, ez? Deskubritzen musika berria eta musikan murgildoago azkenean lehen irakasle eta abeslari, baina guain badaukat bertze hirugarren alor bat baitaren musikakin lotzen dena, eta orduan ordu gehiago eskaintzen dizkiot oraindik musikari, ez? Eta honetaz gain, komentatzen diguzun proiektu honetaz gain, zein beste proiektu zein helburu dituzu etorkizunari begira? Ze gustatuko litzaizuke egitea? Bueno, gustatuko litzaizuke zentsurakin lotutako naiz irratirako egiten dudan saio honekin lotuta, igual beste zeozer egitea, zuzenekoren bat edo, horrekin lotuta zeozer, baina, bai gustatuko litzaidakela orain txastea bigarren diska prestatzen, eta konposatzen eta sortze prozesu hortan, bai. Hartu dituzu indarrak orduan bigarren diskan lanean sartzeko. Bai, beti nago 11 saltxetan sartua, orain berako udaletxean ere banago, zinegotzi bezala, orduan. Tope. Bai, beti nago 11 saltxetan sartua, eta azkenean denbora gutxi uzten ditorrek, egin nahiko nituzken gauza guztiak egiteko, ez? Baina, indarra beti. Oso ondo. Bueno, bukatzeko galdetuko dizut, ea zure bizipen guzti horietatik baten bat erreskatatu nahiko zenuke gurekin konpartitzeko, ea anekdotaren bat edo zoze konpartituko zenuken gurekin, bitxikeriren bat, estitxuren ibilbide profesional horretan.
bai, lehen elkarrizketa hasi baino lehen aipatu dizute, anekdotak eta, ez dakit nire bizitza izango den sosada bat edo zer, baina nik hola beti galdera garruntzaila egiten zait. Bereziki hola gogoratzen dudan momentu, ez dakit, gorde zaidana, eta berezia izan dena ibilbide guzti honetan izan da nik uste dut, 15 urtekin hasi nintzenean, berara etorri ginenean kantatzera. Ni abeslaria naiz, binon ahotxeko, ez dakit arazo dexente, ahots ahula dut eta zaindu behar dut izugarri, zen naiz eta iruitu ahots potentea daukadala edo, eta kantatzerako garaian ere ahots potentea daukat, baina segiduan galtzen dut baita ere, errax galtzen dut, nire ahulezia hori da. Eta orduan izugarri zaindu behar izaten dut, eta berako bestetan, Eganekin geneukan kontzertua beran. Izango zen bigarren eguna edo, baina 15 urtekin, ni bigarren egunean janengo nautxi gabe, baina ezer. Horreko gauian parranda inda, ez pentsatzet. Claro. Eta burutan dut, nire lagun guziak nolaz kuadrillako afaria intzuten, ni txintxo taldekidekin afaltzen, eta ondotikan kontzertu egin genunean, nik ezin nuen kantatu. Eta orduan mikrofonoak oroitzen ez garaiatan inalambrikoak, eta nahiko moderno ez, eta inalambrikoa hartu nun, eta ni jeta guziakin, jeitsi nintzen estenatokitik, joan nintzen kuadrillangoen gara, eta hainbat kantu eurek kantatu zuten parte zen nintzelako gai, nintzen gai. Eta, tontakeri bada, baina 15 urte nitun, eta herrian kantatzen, ezin nuenean kantatu, eta oroitzen naiz lagun guztien babesa egun hartan, ezakit gordetzen dut, oroitzapen hori, gordetzen dut. Ze ona. Bai. Oso ondo. Ez ditxu, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta espero dut, eszenatoki askotan ikusiko zaitugula, proiektu ezberdinetan ere, eta, ondo segi. Eskerrik asko zeri. Eta aurren arte. Bai, berdin. Etxe beltz baserriko alargun zoroa, egunez ezageriko gauaz irtetzen sorora, ta iluna zulatuaz irrintzi zorrotzez, ere hitzak egazkadoaz, mendiz mendi oiartzunez. Ni naiz, alargun zoroa, egunez gau eginta gauaz, irrintzi beltzez jantzi, ileak aske utzi, non dira beste zoroiek, gudan nahi dutenak hasi. Etxe beltz baserriko alargun zoroa, egunez ezageriko gauaz irtetzen sorora. Beltz baserriko alargun zoroa, egunez ezageriko gauaz irtetzen sorora, ta